Bida, hasi naiz eguneko hogeiakin. Dena den, ni naiz, guain denboraldi hontan aurrenekoa, ze denda irikin nuen irailen, eta, netzat da pixkat berria denda hontan, baina lehendik beste dendatan da itxu naiz lanean. Gaur hasiga, 30ko berapenarekin. Guia merkalditan hastega eguneko 20 eta eguneko 30ekin, eta oain hoxe, movimentu pixka behar dugu, hastean jendea. Beti mugitzen du jendea, eta, pentsatzet goizen ere izan da movimendua, egoten da, jendea sai, eta naiz jarri, eta beti aldea da, ez? Eta izaten da, oparin kontua eta jende batzuk esategu, ez dira alako garrantzik ematen, eta nahiago du, egun bat itxoin da, etorriko naiz. Badago, jendea denetatik beste batzuk berriz, oso importantea da egun hortan opari izatea, baina beste askok, ez du alako garrantzia ematen. Gure esperientzia behintzat esaten digu, jende asko aurretik gauzak behiratu egiten ditu, eta berapena da honean, askotan jatortzen dira pieza o prenda horren bila. Zehazki. Nik uste dut hori gertatzeala. Asko iguala hitzea bidatzen, da gero denbora ikuste errebaja daudela, eta orduan merkaldita etortzea. Eta aprotxatzo eta ataia baldin badao suertekok, eta bestela beste zerbeten emateu. Gehien bat emakumeak, eta gizonezkoa erosteare, oraindik emakumeak etortzen dira, beraiek ere, baina gehien bat emakumeak, Gu gehiena saltzen duna poltsoak eta arropa dira, baina denatatik saltzen da, berez, egu berritan denatatik, eta gero berapenatan baita, ere bai. Nik uste jendea saiatzea legoal parkak, txaketoiak eta pixkat, gauza potolok eta rebaja beti gehioak ehala. Baina, bain ere egia esan jendeak behiratute asko. Jaten dizun bezala, arropa denatan da lan egin izan, eta orduan egiten zen deskuento txiki bat, eta hori, baina bentsat, oinetako munduan ez da deskuentorik eta egiten, bentsat. Egun normalean jarraitzen duguna da, hori da, urtarriak 7, hasten gara berapenakin, eta gabonetan ez dugu ezer egiten. Beti egoten dira, salmentaren arabera, beti oparitxoak egiten ditugu, eta baina berapenak ez. Gu berapenak ez ditugu jarri gabonetan, eta gu jarraitze dugu beti kanpainak esaten bezala, bintzat urtarria 7-tiken aurrea saiatze gaiten. Baina, jendea pixkat ibilia, nahiko genuke pixka gaixo izatea, baina, ez gaude ilusionota gaude, aurrea jarraitze dugu berapenakin. Ni behintzat, pentsatzet eguneko 30-ara, izango dela, eta otsaila bukara arte, ben izaten da pixkatepea, inauteriak bukatuta gero, eskaparaten aldaketak, eta pixkat berria jartzea. Lehenengo 30, gero 50, eta bukaeran guri gustatzen zaigu denda erabat garbitzea. Gauza berrik erabat eukitzea. Orduan, gelditzen dana ere 70eraino ere iristen gea, produktu batzuetan. Guk ez dugu luzatzen gehiago. Esan erropa ere kalidadekoa, orduan ezin dugu inenuko 50 gehiagikoa da, orduan guzti ondo da hola, eta... Hortxe bukatze du, 30ekin, da, listo. Gu ez gara jartzen 50, ez 70, eta holako, Guain aprobetxatzea katez, erropak azkenen gero hainbeste irautegu, erosteko.